Txipiroiak bere tintan. Etxeko errezeta erreza eta goxua benetan. Kaixo guztioi, gaur errezeta klasiko eta goxo bat ekarriko dizuet. Txipiroiak bere tintan. Etxean egiteko oso erreza da, eta gainera aurretik prestatu eta izoztu daiteke. Az gaitezen, behar ditugunak hauetxe dira. Txipiroi handiak. Nik handiak erosten ditut, erreza badalako geho egitea. Eta zatia egiten ditut eta ederrak egotea. Txipiroien tinta ez dut erosten. Handiak behaiek ekartzen debelako. Eta ni tinta hori erabiltzen dut. Eta ez bali madao tinta, dendakoa erostet. Tipula handi bat. Oliba olioa, gatza eta tomate naturala. Dendakoa erabiltzen dut. Lehenengo eta behin zartagina batean oliboa jartzen dut, berotzen. Berotzen denean, tipula oso bat, zatituta gehituko diot. Eta poliki egiten utziko dut. Hemen pazientzia eduki behar da. Tipula urre kolore hartu behar du. Gero, tipula prest dagoenean, txipiroiak gehitzen dizkiot. Txipiroiak tipulari batu eta egiten uzten ditut. Une honetan nik sua apur bat igo egiten dut. Gatza gehitu eta tomate natulara ere. Dena batean sutan eukitzet. Orain, pasadore gainean txipiroian tinta jartzet. Tinta hori zartaginean jartzet eta kontua handiz, kuiara batekin istutu egiten dio tintai eta horrela tinta saltza gainean juten da eta tintan gainean dagoen asaltxua ditzen da pasadorean. Ez balima da nahikoa, ikusten badeu txuri xamar gelditzen dela, dendako tinta jartzen. Orain berriro sutan eukitzet, denbora bat, eta ikusten detenien pixke kostri tartetzen azte izaiola gainean, horrek esan nahi du prest dagoela. Txipiroiak aurrez prestatzen ditut eta kongeladoran sartu. Kongeladoran horrela txipiroiek bihundu egiten dira. Eta sozidadea junber balimadet edo ber balimaitu, baskari baterako, orduan egun hortan atera iteitut eta hori bai, deskongelatzen euki behar da oskailuan. Oskailuan eukitzen dut, deskongelatzen dira, eta egun hortan, eraman iten ditut osozidadea o eman behar dituten tokira. Hona hemen, etxeko txipiroiak bere tintan. Probatu etxien. Erreza da eta egunero prestat daiteken gauza bada. Askotan zatze deu, den baino zaio dela. Espero dut gustau izana.